askoan bezalaxe, medikuntzak ari askotan aitzindari izandako Areiza doktorea izan zen bertako zuzendaria. Trianoko eta Galdamesko mendietako bizitzak gainbehera etorri zen meategietako ustiapena amaitzearekin batera. 20. mendeko 50. eta 60. hamarkadan biztanleen galera areagotu egin zen. Meategietako jarduera eten ondoren, Zugaztieta bizi berritzen joan da zerbitzuen sektoreari esker, inguruak naturaz gozatzeko aukera paregabeak eskaintzen baititu. Gaur egun, natura izan arren inguruko ondare nagusia, aisialdirako leku hori interes handikoa da gizartearen eta historiaren ikuspegitik. Oraindik ere begien bistakoak dira meategietako lanen utzitako arrastoak.